is a story about a boy named Jay. Nothing they did would ever get in my way. Altsasura. Hementxe bide itxita 8 irten naiz, eta hementxe nago, geldi, oseak ez dakit etxera edo, buelta barko naiz. Pazientzikin. I've only ever heard the lines he'd say. Ni goiko barrio baino, 2 kilometro eta erdi, egin behar dut autobiak, jo handik izten egin behar dut. Eta hori eiteko, hemen ordu beten, eta kaminoa libre daula. Egon bali, dara etxitak, gora ratxera eta egun behar bano, bale. Baina hemen digo horretza juteko, ez du eusten pasatzen. Egoera txarra, porque hasi da, 10 hora hasi da elurra, eta uan arte gehatu gabe, eta, bueno, hementxe, garbitu eta gatza dut, eta. Hemen etxegalaten moztu indute, baina, bueno, uste nahiko irikita da, hola,